Plazeburi buruz nik ezautzen dutenan, gehien aitzein duna Joe Dispenza, zientzilaria. Joe Dispenza sarian sartzen mazazte, informazio asko ikozute. Eta bereziki, esanguratsua bere ahalegina neurozientziak eta meditazioen arteko lotura, neurozientzia nola eragite duten meditazio nola eragiten duen neurozientziak, eta azkenin, pixkat neurri bat arte behintzat garunin oinarrituta, guk nola eragin genezaken gure garuna baliatuta gure energia dokugan osotasun hortan. Liburu pila bat, El placebo eres tú, Deja de ser tú, pila bat. Sobrenatural azkenekotakoa, 2008an aterazuna, eta denetan meditazioak eskura daude pila bat sarian, eta gustoko alimazuta tilinik emadizu, eosi. Telebista kate askotan atetzen da, telebista zain nola ditu, ohikotan, baizik eta YouTubeko kanaletan, edo Main Valley izeneko beste plataforma batzutan. Gaia telebistan, dakazu bere streamingeko saiuk, bere sobrenatural deitzen nion, bere seria, eta Rewire deitzen niona, asko, iturri pila bat daude. Azkenin dena da ohartzeko barruan zer dugun. Zein da kontua, zer dela eta aipamen hau, plazeboa. Plazeboen garrantzia ikaragarria da. Plazeboa gai da, eta hori demostratu bat, nahi dunantzat, hainbat gaitzai aurre iteko. Alegia, gizakiak badu nahiko energia iturrirako sarbidea gaitz izugarriei aurre iteko. Honei buruzko informazioa esan dut, Joe Dispenza, eta sobrenatural, supernatural, segun zeitzulpen hartzen zun, saiatu gona loturak uzten bian, eta ekin, ekin erne, ekin, zuk plazeburi buruz asko jakintzen ezak, kontua da geho praktikan jartzia. Praktikan jarri, kontua, praktikan jarri, ja dakizun hoi. Informazio iturri horietan, aipatuko edo agian tiliningo izute olako zeratzok edo iritsiko zaizkizu. Ara, haure bai aldoa, bai, bado. Gizaki bat egin du, ezer hartu gabe kanpotik, eta lortu du. Plazeboa, izugarria, harri-harria, milagro bat, landu.